Ahotsa.info. Esan bezala, Errekoletak eta Oplaza ditugu aurten, hauen ordutegia izanen da alde batetik 6a asteburua eta urrengo ostirala 14a dela. Errekoletak plaza goizeko 11etatik gaueko 5tak bitarte egonen da irekita, eta Oplaza aldiz goizeko 8etatik gaueko ordu bata bitartean. Eta gainontzeko egunetan astean zeharreko egunak direla. Hau da, 10, 11, 12 eta 13, hoiek ordutegi mugatuago bat izanen dute, eta Errekoletak plaza 11etan irekiko du 4etan isteko, eta Oplazak eguerdiko 12etan irekiko du ordu bata bitartean. Esan beharra daukagu ere, ekintzak naiz eta ia guztiak gune hauetan burutuko diren, batzuk eta ez gutxi egonen dira baita ere Aldezarreko kaletatik zehar programatutak ditugu horrela. Gure asmoa izan da Herri San Ferminen baloreak landuko dituzten ekintzak programatzea, adin guztietarako eskaintza bat egitea, eta zentzu horretan aurrentzako tailerrak eta jolasak egonen dira, nerabentzako ginkana bat, plazadantza, kontzertuak gauetan, eta berrikuntzarik nagusiena eta indarra jarri nahi dugun ekintza dira Herri Olimpiadak. Okoioko herrikadak ditugu. Aurrerago zabalduko ditugu zehaztasun gehiago eta esango dugu nola egin izena emateko. Parte hartzea irekia izango da gerturatzen diren guztiontzat, eta adin guztietarako moldatuak egongoen dira. Helburua izango dira jokoen bitartez gure baloreak lantzea, eta frogak ez dira bakarrikan fisikoak izango, sormenezkoak eta intelektualak eta bar ere egongo dira. Gero aipatzea ere bai azoka ekologiko bat antolatu dugula, eta hizkuntza ezberdinak, Iruñan hitz egiten diren hizkuntza ezberdinak ezagutzeko mintzodromo bat ere izanen dela. Eta listo, bukatzeko edabideek ere tokia izango dute lan egiteko gure plazetan, eta bertan edukiko ditugu Euskal Herria Irratia eta Salva Telebista. Bertan jai ereduaren gaineko hausnarketa eta ekarpena egiteko aukera dugu, eta etorkizun hurbil batean benetako mahai erabakiorra osatzea izanen da gure lehentasuna. Askotan esan dugu, herritarrok gure jaietako protagonista nagusiak izan nahi dugula. Jaiaren erdigunean ikusi nahi dugula gure burua. Horretarako, jaiaz gozatzeaz gain, jaiak ere antolatu nahi ditugu. Baztertuak izan gara urtetan, eta iazko San Ferminetan erdigunera egin genuen jauzia. Baztertuak izatetik plazara salto egin genuen. Euskara plazara, emakumeak plazara, gure kultura, gure ohiturak, auzolana plazara eraman genituen. Lehenengo eta behin, bertakook eskubide osoa dugulako gure jaiak nahi moduan antolatzeko. Eta bigarrenik, mundu mailan ezagunak diren jaien erakusleioa aprobetxatuta, plazaren erdira eraman genuelako bestelako jai eredu bat, guztion ahaleginaren bidez egingarria den jai eredu parte hartzaile, herrikoi, euskaldun, feminista bat, eta baita ekologikoagoa, anitza, kulturala eta antikapitalista ere. Bueno, eta baita azpimarratu nahi dugu iaz bezala jantoki ekologiko bat izanen dugula, hor gure sukalde eskaintza izanen dugun tokian Oplazan izanen da. Eskaintza ekologikoari dagokionez, 6tik 9ra izango ditugu 11etako ekologikoak, gero afal ordutan egunero bokatak eta pizza ekologikoak izanen ditugu, eta baita menu ekologikoak ere eguerditan. Esan bezala, apirilaren 5ean bildu ginen lehenbiziko aldiz udaletxeko mahaian guretzat nahiko berandu, ordurako plazen esleipena egina zegoelako, San Jose etzuten aipatu nahi izan, guk hor hasi genuen lanketa bat bizilagunekin, eta bai ikusi genuen desadostasun batzuk zeudela, eta bueno, txikikeri batzuk izango ziren hemen gune bat aurrera ateratzeko moduan, ez? Orduan horiek bizilagunekin landu ezkero, adostasun batera ailegatuko ginela, hemen gune bat aurrera ateratzeko eta bizikidetza hori bermatu ahal izateko. Baina horren aurrean udaletxearen babesa ez dugu jaso, edo nolabait ez dute horren alde lan egin, eta horregatik aurten izango ditugu Errekoletak eta Oplaza.
txapurtu bi.